Bai. Bueno, egun on danoi eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Gaur kotxean bertan etorri gara gaur azalduko dizue dana komentatzen. Gari bera eta Mikel eta Kike eta Jesus eta bar. Eta berrasmatzen dudan kotxean eta bestelako lekutan hitz egiten duguna hemen ondo azaltzen. Eta bestela gero beraiek galdetu eta beraiek esango dizue zerbait. Bueno, ni ez naiz aditua euskal gintzan, baino azkeneko urte hauetan esperientzia bakarrik aipatu duen esperientzia hau bizi izateko aukera izan dut. Eta pixka bat saiatuko naiz batetik azaltzen zer egin dugun, eta bestetik hortik neuk behintzat zein gako edo azpimarratuko nituzken beste lekuetarako ere interesgarriak izan daitezkenak. Hasiko naiz pixka bat kokapen batetik, eta esango nuke Tolosaldea herri eskualde euskalduna dela, herri euskaldunez josia dago, 28 herriko eskualde bat gara, gehienak herri txikiak, eta herri txikiak esaten dudanean da, pixka bat ez dakite Abaltzizketa bezalako herri bat ezagutzen duzuen, edo Altzo bezalako herriak, gero beste batzuk daude, herri ertainak edo deitzen diogunak, baina herriak txikiak izaten segitzen dutenak 1700 biztanleko herri bat esate baterako Alegi bezalako herriak. Eta gero daude Tolosa edo Bilabona bezalako herriak guretzako herri ikaragarriak direnak. Pixka bat hor kokatu behar da. Euskalduna dela esan dut, 174an dago euskaldunen kopurua, eta ia euskaldunena 110. Así que esan leike, ia eskualde osoa arnasgunetzat ere hartu daitekela. Eta guztie gainditzen dute 170ko indizia. Horrek esan nahi du, esate baterako ez, UEMako kide izan gaitezkela herri guztiok. Beraz, zergatik kezkatu. Kontua da, orain dela urte batzuk bageneukala intuizioa gure herrietan noranzkoa etzela ona. Eta beherakada bat somatzen ari ginela batez ere herririk euskaldunenetan. Eta gero etorri zen baita ere bestelako ikerketa serioago bat Tolosaldean bertan egina Xabier Bengoetxeak, gero sari bat ere eman zioten, eta horren berri izatearekin batera gure intuizioa eta ikerketak ikusi genuen bat egiten zutela, ez? Eta horra hasi zen, pixkat gaur kontatuko dizu dena. Bueno, zertaz hariko naizen. Batetik, lehenengo bloke bat bezala badago, 3 hitzekin osatuko dudana, eta baitzaldiaren parte osoa gidatuko duena, eta lehenengoa da Galtzaundi Euskara Elkartearen eskualdetzea. Tolosako Euskara Elkarte bat izatetik, eskualde izaera hartzea. Bigarrena da, horretarako beharrezko izan den eskualdatzea, barruan. Eta hirugarrena izango da, bestelako eragileekin, Galtzaundiz kanpoko eragileekin eskutik joatea. Gero baita ere, hori dana zertarako egiten den, aurrekoan ez dakizenek esate zidan, izkokua jarraitu daitekela euskaldetzeko edo egiten dugu laudena. Jolasteko, pixkat. Eta gero bestetik, komentatu nahi nituzke beste 2 hitz, lehen Kikek edo ez dakit nork esan duen, euskararen indar berritzea edo bizi berritzea zaritzen garela, nik pentsatzen dut, eta pixkat hortaz hitz egiten aritzen gara, euskaltzaleen mugimenduak ere, edo edozein erakundek ere, bere indar berritzeak eta bizi berritzeak izaten dituela. Eta pixka bat hortik ulertzen dugu gertatu dan dena. Bueno, kronologikoki hasiko naiz. Aspaldi hartan, deitu diot, baina aspaldi hartan guretzat 12 erdi bat urte dira, ez dira asko. Galtzaundiren barne aldaketaren aurretik, egon ziren mugarri batzuk. Batetik, Xabier Bengoetxearen ikerketaren berri izatea eta berarekin harremanetan jartzea. Gero bestetik, ikerketa horren arira eta kezka sortu zalako hasi ginen Alegin, ni Alegikoa naiz eta han hasi ginen elkarte bat sortzeko asmoarekin, eta egin genitun bilera batzuk, ordun kultur batzordea deitzen zitzaionaren barruan oraindik ere existitzen da. Eta ekarri gendun esate baterako Azpeitiako esperientzia, hango kultur maila eta kontatzera, hango jendea, ia Alegin olako zerbait egin ote genezaken. Bueno, lehenengo konklusioa eta ondorioa izan zen, ez zala posible. Lehen zuk aipatu dituzun antzeko arrazoiengatik, herri txiki batean ez da posible egitura
sendo bat izatea, euskara elkarte bat, ez behintzat herri txiki guztietan. Eta han momentu hartan etzan posible. Eta bigarren ondorioa atera genuna ordun edo nik behintzat oain egiten duten interpretazioa da, ideiarik ez geneukala han genbiltzanok euskalgintzaren antolaketari buruz. Ez genekien topagunea zertzan ere. Ez da arrastorik ere zertzan topagunea. Eta gehiago ez genekin, ez da Tolosan galtzaundi euskara elkarte bat zegola bai, zerbait, baina nola funtzionatzen zuen ez. Hortik abiatu ginen. Dana dala, halako batean, deitu diot, Tolosan hitzaldi bat antolatu zen, galtzaundik berak, eta kik eta zien hizketan orduan, eta han elkartu ginen, bestela ere bistaz ezagutzen ginen lagun batzuk, eta galderen tartea azaldu zanean, gaur bezalako egun baten, hasi ginen zergatik ez luken behar eskualdeko egitura bat ezotezan posible eta hola. Eta etzala Tolosan bakarrik arazoa, baizik beste herrietan ere beherakada bat ematen ari zala. Eta han hitz egin gendun horretatik, hasi ginen elkartzen tarteka, eta sortu gendun halako talde txiki bat, pixka bat eskualdera begira kezka zeukana, Tolosaz harago. Eta bitarte hortan, hau ere kasualidadea, galtzaundik bere Tolosan, bere barne gogoeta bat abiatua zeukan, eta biek bat egitea gertatu zen. Bai? Eta hortik sortu zen galtzaundiren egitura berria esan dezagun, edo berrirako nolabaiteko intuizio bat behintzat. Organigrama berri bat eraiki zen, galtzaundik erabakizun eskualdeko ikuspegia izatea, gero jakin genuen lehenago ere olako ideiarekin ibili izan zirela eta hasieran eta bar, baina berritze bat izan zen, eta oain, gutxi gora bera, organigrama izango litzateke zuzendaritza batzorde badago, zuzendaritza hortan baita ere sailka edo banatuta gaude, pixka bat eginkizun desberdinetara begira, aktibazioa sustapena edo jakintza deitzen diegun atalak dauzkagu, eta hor arduradun batzuk daude, eta gero, seguraski, eskualde mailara begira gehiena interesatzen zaiguna da, azpi eskualdeka antolatzeko autu bat egin dela. Gauza bada Tolosaldea 28 herri, baina gero badaude barne mugimendu batzuk, esate baterako alegira juntatzen die gero herri txikiagotako jendea, edo Bilabonara, Zizurkil eta Asteasu eta olako herrietako jendea, eta bar. Orduan pentsatu gendun herria txikiegia da, naiz da batzorde batzuk izaten saiatzen nahi gehan eta herri askotan badauden, euskaraldiarekin eta sortu dilako, baina batez ere azpieskualdekako antolaketa horri eustea. Eta gero lantalde profesional bat sendoa izatea. Horretarako baliabidea behar dira, eta bar. Dana dala, gehiena interesatzen zaidana seguraski konpartitzeko da hortik ateratzen ditugun gako batzuk edo nik aterako nituzkenak. Batetik, bizi berritzeaz eta indar berritzeaz lehen aipatu duten hortatik. Lehenengo gauza esango nukena, berritasunak jendea erakarri egiten duela. Baino aldi berean, baino gabe, berritasuna jendea erakartzen du, eta berritasun horrek behar du bizi berritzearen kutsu bat. Alegia, ni seguraski 23 urtekin edo laukin edo hasi ginenean, baku adinekoak eta elkarrekin ginen, ez ginen hasiko ez bagen nuen sentitu izan zerbait berria egiten ari ginela. Baina aldi berean, norbaitek egon behar du prozesu guzti hortan esango dizuna, etzeai hildakoa berpizten, naiz eta liluragarriagoa edo politagoa edo ikusgarriagoa izan baizik. Hau lehen ere egin izan da, eta etzarete oain aste zeaten lehenak ontan. Eta horrek asko lagundu zigun beste jende bat bilatzea Galtzaundi euskara elkartean ikuspegi askoz zabalagoa zeukana eta lehenagotik zetorrena. Seguraski akatsak berriz errepikatzea galerazten duen jendea dalako. Beste gauza bat esango nukena, batzuetan hobe dela ez jakitea zer datorren. Lehen esan dut topagunea zertzan ez genekiela, etzan problema. Ez hainbestekoa behintzat egin nahi genuna egiteko. Seguraski jakin izan bagenuen ze lanak emango zituen gero horrek eta zenbat ordu pasa beharko genitun, ez ginen hasi ere ingo. Orduan, batzutan ez dakit, ni moan jartzen naiz pentsatzen eta jende berria eta erakartzerako garaian, eta, pixka bat jendeari ondo dagoela ustea berak bere
bidea egiten, eta ez zaiola esan behar zenbat ordu pasako dituen, eta barrez, norberak bilatzen dula hor bidea. Gero bestetik, iruditzen zait, naiz eta hortan saiatu eta egiturari buruzari garen eta bar, dena ezin dela planifikatu eta kontrolatu eta hola ez. Lehen esan dut, halako batean, hitzaldi batean elkartu inginela, halako batean horrek garrantzia handia daukala. Ez dakiz zergatik gertatu zen orduan, baina gertatu egin zen. Bai horrean, esango nuke, gauzak ez direla gertatzen edo halako batean ez dagoela, ez balin badago jende bat horrekin kezkatua dagoen, eta horren bien arteko oreka batean ibili beharra edo somatzen genuen. Gero bestetik, iruditzen zait, planifikazioarekin lotuta intuizioak eta izaten duen garrantzia. Guk ez genekien nola antolatu behar genuen, baina bageneukan intuizio bat herria txikiegia zala eta eskualdea izan zitekela horren, ez dakit, geografikoki ondo antolatzeko modu bat, ez? Baina intuizioa zen, etzan hori baino askoz gehiago etzan, eta gero hartu ditun formak eta guain segiko deten ez, beste eragileekin eta euskararen maila eta sortzeak eta bar, intuizioak bat zeuden, baina ez hain garbiak. Eta gero baita ere esango nuke lidergo bat behar dala, edo behintzat eragingo dun jende bat, eta lidergo horrek konpartitua izan behar dula. Hor badaude lidergo eredu mordo bat eta ez dakit teorian ere aztertuta daudenak, gero praktikan jartzea da zaila, baina norbaitek tira behar du, eta egon behar du jende bat tirako diona. Eta ez dana erreko eta abar. Hori bizi berritzeaz eta indar berritzeaz eta abar. Gero, eskualdetzeari begira, iruditzen zaigu beste erremediorik ez daukagula. Eta iruditzen zait, badaudela eskualde gehiago ere, Gipuzkoan ere, igual, ez eredu hau bere hortan jarri dezaketenak, baina bai ideia bat hartu dezaketenak, lehen pixka batzuk ere komentatu duzu, eta beste erremediorik ez izate horrek eraman gaitula ona, eta ez ideia brillante bat eukitzek. Baina horrek badu beste arrisku bat, eskuetatik joan daitekela, edo pixka bat geratu daitekela eskualdean gaude eta inunez gaude. Horren bien arteko oreka batean ibili beharra. Eta gero eskualdatzeaz, Galtzaundiren barruan olako aldaketa bat egiteko nola beharrezkoa izan zen lehengo jendeak eta jende berriak elkarrekin lan egitea eta halako batean gero zuzendaritza berritzea eta jende berria sartzea eta bar. Esango nuke, aberastasuna bien arteko gurutzaketan dagoela, gaur egun ere igual bagaude jende ni baino gaztegoak, gero nire modukoak, eta gero Kike modukoak. Jende jatorra. Eta hor sortzen dira tentsio batzuk, sortu zirenan ere, eta iruditzen zait beste lekuetan ere sortuko direla, eta edozein aldaketatan sortzen direla, eta nik uste tentsioak ez direla ebitatu behar, baizik tentsio horiek nola kudeatzen diren horrek emango digula arrakasta edo ez. Hain zuzen ere, tentsio horien kudeaketan daola berrikuntzaren gakoa. Bueno, eta hori dena esan da, oan, zenbagatzen? 8 minutu, bale. Oan, pixka bat eskualdetzeaz eta eskualdatzeaz gauza batzuk esan da, pixka bat hitz egin nahi nizuen beste berritasun bat edo daukagun hortaz euskararen mailaz. Orain arteko esan dizkizu edanak pixka bat ziren etxeko lanak. Barruan egin beharreko lanak. Hemendik aurrerakoak gehiago jotzen ditut auzolantzat. Iruditzen zait, pixka bat beste guztiekin lan egiteak eta euskaldunok badaukagu auzolanaren zea hori, eta horrek ondo definitzen dula. Momentu batean ikusi izan Galtzaundik egin zezazkeela bere lanak eta bar, baina baita ere beste eragile batzuk ere bat zeudela, edo UEMA dela, edo euskera zerbitzuak, eta AEK, eta Udal Euskaltegia, eta hezkuntza eta abar, eta hor ikusi genuen guretzako interesgarria izan zitekela denok helburu komun batekin ibiltzea eta estrategia batzuk partekatzea. Eta hor hasi ginen ia bildu ote gintezkeen euskararen mai batean edo. Bueno, bildu ginen. Joan gara biltzen denboratan, eta ikusi duguna da. Batetik, adostasun batzuk badauzkagula. Baldintzak eta baliabide antolatuak badaudela.
Baldintzak esan nahi dut, 170 goiko ezagutza herri guztietan, hezkuntza sare euskalduna, zerbitzu teknikoak badaudela, tokiko edabideak ere bai, ez ditut aipatu, baino eskualde bezala funtzionatzen zuten bi eredu bagen euskan, eta bat da Ataria edabidea, eta bestea bertso eskola garai hartan, arituz izenekoa. Bestetik, ardura bat badagokigula, erantzukizunez jokatzea dagokigula, baldintzak badauzkagu eta horrek berak ematen digu arduraz jokatzeko ardura. Bestetik, lidertza partekatu bat eduki genezakela euskalgintza instituzional eta sozialaren lankidetzarekin, eta hor dago igual berrikuntzaren muina. Bestetik, politika komunak eta eraginkortasunak izan behar duela xedea, ezin duela duplikatu gauza bera egiten nahi dan jendea, ezin duela egon leku guztitan. Eta gero euskarak baita ere elkargune funtzioa bete zezakela, eta horrek ere importantzi desentea hartu du denborarekin, generoaren aldetik, aniztasuna, ez dakit, ongizate soziala orokorrean, eta elkargune gisa funtzionatu zezakela horrek. Bueno, misio batzuk eta helburu batzuk jarri zaizkio, eta botako dizuet esaldia potoloa data. Tolosaldean euskara indar berritu eta bere erabilera normalizatzea, berdintasun eta aniztasun balioen oinarrietatik, benetan komunikazio eta kohesio hizkuntza nagusia izan dedin bere lurreremu osoan. Potoloa da, bai? Baina ulertzen da. Pixka bat, nahi genukena da, bai galtzaundi bezalako elkarteak, edabideak eta herrigintzatik datorren jende hori, eta antolaketa guzti hori, eta udalak, eta foru aldundia, eta jaurlaritza, eta erebilira hemen, denok batera, Tolosaldean euskara erdigunean egongo dala jartzea. Eta horri ematea benetako garrantzia, eta benetako estrategia komun batzuk partekatzea hor. Sinplea da, baina gero gauzatzea hori izango da kontua. Eta horretarako mahai bat sortzea. Zein da berrikuntza? Segurazki, eskualde mailako ikuspegi bat izatea, lehen esan deten eragile instituzional eta sozialen arteko lankidetza izatea eta zoru komun egonkor bat osatzea, gizarte eragileek leku edukitzea euren iritziak aintzakotzat hartuak izan daitezen, edukitzea leku bat entzungo gaituztenak gu ere, eta ez ibiltzea herri udal guztietan banaka-banaka, baizik interlokutoriak gutxiago izatea, udal guztiak ere implikatzea, ze udal batzuetan lan gehiago egiten da, bestetan gutxiago, normala den bezala bakoitzak izan duen bilakaerarekin, edo premia ere ez da hainbestekoa ikusi orain arte, diagnostikoak bateratzea, eta batez ere, ez dakit, harremanak edukitzea eta interlokuzio sare bat izatea. Baina horretarako baldintza batzuk behar dira, eta nator berriz lehen gako batzuk aipatu ditut, eta orain beste batzuk ontarako. Eragileen artean konfiantza derrigorra da. Bakoitzak egindako lanaren aitortza bat egon behar du. Eta horri esan dut hasieran gu hasi ginenean nik behintzat besteen berri ez nekien ezer. Eta horrek eskatzen du bestei entzutea eta aitortza bat hasteko behintzat. Gero konpromisoa, bai politikoa, ekonomikoa ere bai, eta benetan funtzionala. Erreferentzialtasun bat ere beharko du eta gizartearen aitortza bat ere beharko du. Ze hori ere batzuetan ahazten da, baina gu gure txokoan gaude, baina gizarteak herritarrek badakite existitzen gehala, eta hor aitortza bat behar da. Gardentasuna izatea ere bai, maikideen artean eta herritarrekiko esan deten bezala, eta baliabideen kudeaketa on bat ere bai. Gauza bada, baliabide ekonomikoak behar izatea, baina gero horiek erabiltzen ere asmatu egin behar delako. Eta azkena esango detena, baldintza horietan, tentsioak gainditzeko kultura bat ere gure artean eduki beharko da, lehen esan deten galtzaundiren barruan eduki gendun bezalaxe edo edozen berrikuntza prozesuk eskatzen duen bezala. Zailtasun batzuk ere badauzkagu, eta honeken bukatuko? Batetik, desikasi behar bat, lehen ere gauzak egin dituztela ez garela hutsetik hasten, eta aldi berean eraldaketa sakona eskatzen du. Erosotasun eremuetatik atera egin beharko dugula, ohituta gaude gure martxan ibiltzen, honi behintzat bai, eta besteak ere berdintxu segura aski,
badakigu gurea egiten, baina gero besteekin lana egitea desberdina da. Gainegitura berri bat sortzen baldin bada eskualde mailakoa, horrek eragingo dituen ardurak, gastuak eta abar horrek ere kezka bat sortzen du. Beste egitura bat sortzera goazen edo ez. Beharrezkoa dan, ez dan, olako gauzak. Eta gero, eozen berrikuntzari izate zaion alako beldur bat. Ezagutzen ez dugun horri beti diogu beldur bat, ez? Eta, bueno, oain bai bukatzeko, pixka bat lehenengo galderara etorrita, egiturari buruz da bar. Sentsazioa da, gaur egungo gure bizimoduak eta pentsatzeko moduek eta pixka bat egituraren kontua aipatzen denean gaizki ikusia edo dagoela. Gauza zurrun bat iruditzen zaigula. Eta ez behar izatera edo tendentzia daukagula, ez? Izango behar mugimendu bat eta ez dugu behar topagune bat edo edukitzea eta ez dugu behar igual egiturarik. Baina aldi berean, gure kasuan behintzat, egiturara jo genuen ala beharrez beste erremediorik ez geneukalako. Nolabaiteko egitura bat ez badago, mugimendua ere ez dakit egoten dan. Eta bien arteko oreka batean ibili beharraren sentsazioa daukagu. Zenbateraino jango duen egiturak mugimendua, edo zenbateraino mugimendu horrek egitura bat behar duen, hor dago demo guztian koxka. Eta pixka bat azkeneko urte hauetan egin dugun ibilbidea egitura bat sortzearena izan da, baina aldi berean mugimendu bat ere sortu nahi izan da. Eta aurrerantzean ikusi beharko da, ia zenbateraino azpi eskualde horietan gauza egituratuak, talde egituratuak behar duten, Euskaraldia antolatu behar denean bakarrik elkartuko den jendea, proiektu jakinetarako edo hilean behin derrigorrez elkartu behar duen jendea izango den, eta bar. Gauza mordo bat esan ditut eta ez dakit ez ordenatuta, baina hau da pixka bat gure esperientzia eta gero pentsatzen dut elkarrekin hitz egiteko aukera izango dugula, ze lehen Carlosek aipatu ditunak ez errepikatzeagatik, hortan utziko nuke.